Egun ondan hori. Bueno, ikasturte barri baten atarian gagoz, ezta? Iaz ikasturte berezi izan genduan, gogorra, neurri baten, gaixotasunaren eta pandemiaren bildurrez, neurri bereziak hartu genduzan, eta ikasturte berezi izan zen nolabait. Uste genduan sasoi honetarako hobeto egongo ginela, ezta? Bai gaixotasunaren aldetik, bai ikastola antolatzeko aldetik, baina tamalez ez da horrela. Beste ikasturte berezi baten aurrean gagoz, Eusko Jaurlaritzak ezarritako protokoloak zaindu egin behar duguz, eta horrek neurri bereziak zaintzea eskatzen deuzku. Tamalez, halaxe da. Maitasun handiz prestatu dugu da honetan zehar ikasturte barri hau, aurtengo erronka berezia da, ze neurri ezain bereziakaz, ikasturte berezi bat aurrera atera behar dugu. Beraz, aurtengo erronka ez da gitxi. Jakin badakigu, zuon laguntzagaz, kontatu daikegula. Zuen ulerkortasunagaz, orain arte holan izan da, eta ni badakit be aurrerantzean be halas izango dela. Ulertuko dozuela ikastolak hartutako neurriak, danon onerako direla, ikasturte egonkor eta orekatu bat asmoagaz ezarriak izan direla, eta badakigu ulertuko dozuela. Gure aldetik, bakarrik esan, espero dugula, gaixotasun gitxi eduki daigula, eta ikasturte egoki bat, egonkor bat eduki daigula, danon onurarako. Beste barik urtean zehar berba egiten joango gara, ikasturte hon bat eduki daizuela.